Kaixo, gaurko klasean perspektiba konikai buruz hitz egingo dugu. Marrazteko modu asko daude. Ikusi ditugu sistema diedrikoa, ikusi dugu perspektiba axonometrikoa, kabaleri perspektiba, hainbat modu ikusi ditugu. Marrazteko modu guztiek, azken finean egiten dutena da, irudimentsioko objektuak, irudimentsioko errealitateko elementuak bidimentsiota pasa. Eta hori egiten duten neurrian, trampa dira edo gezurra dira. Hori marrazteko modu asko daude, guztia dituzte beren arauak, beren konbentzioz adostutako moduak, esango genuke, gauzak adirazteko. Eta konbentzio horiek ulertzen ditugu neurrian, aurren daukaguna ere ulertu egiten dugu. Konbentzio asko daude, sistema asko daude marrazteko eta errealitateko objektu horiek errepresentatzeko. Begir, hemen daukaguna da aintzineko Egiptoko erliebe bat. Zitzelkatu da dago, edo ikusten duzu baduela erliebe txiki da, pintatu ere badago. Marrazki bat baliz bezala ulertu dezakegu. Pixka fijatzen baldin bagera, egipziarrek egiten zutena zen, marraztu behar zeutenaren zati bakoitza hobekien ikusten den aldetik marraztu. Adibidez, zer da aurpegi baten adierazgarriena, agian perfila. Hobekien ikusiko modua hori izango litzake. Sorbalda eta nola ikusiko ditugu hobekien, aurrez aurrea adirazita. Gorputza aldiz perfilez dago gehiena. Eskuekin zer gertatzen da. Eskuak adibidez, bereik uste dute, hobekin adirazteko modua dela, behatz lodia gugandik gertu jarrita. Horrela hemen ikusten dugu bere ezker eskua, baina hemen ere ikusten duguna ezker eskua da. Ikusten duzu, beraz, bi ezker esku ditu. Zeratik, beraiek uste zutelako, hobekiago ulertzen dela eskuaren forma nolakoa den. Beste aldera begira egongo balitz, bi esku edukiko lituzke. Ikusten duzu orduan, araututako sistema bat dela, konbentzioz egindako modua dela. Ez ikusten den bezala, baizik eta arau konkretu batzuen arabera egindakoa. Hemen ditugun objektuekin erantzeko gertatzen da, adibidez aulki hau, aurretikako bista batean bezala ikusten dugu. Eta hemen dago mahai bat. Ez da ikusten den, oin batekin eta gaineko taularekin. Oina, aurrez aurre eginda adirazi dute, baina beraiek uste dute, gaineko taula hori, lauki edo formak hori, hobekio ikusten dela goitik adirazita, beraz hori goitikan ikusita adirazten dute. Beraz ikusten duzu objektu berean ere, aurretikako bista bat eta goitikako bista bat ditugula kombinatuta. Pasatzen baldin bagera beste irudi honetara, hau erdiaroko irudi bada, azken afari bat edo. Hemen ikusten dugu mai luze bat, bat persona ikusten ditugu, aurrez aurre ikusita, maia aldiz badirudi goitikan ikusita dagoela. Mai gainean ere azaltzen dira eta elementu, adibidez platerak, nola ulertzen ditugu platerako bekien, segurazki goitikan ikusita, beraz horrela adirazi dituzte. Eta azaltzen dira, ontzi batzuk, eta kopa batzuk, eta horrelako batzuk. Nola ikusten ditugu horiek hobekien? Segurazki bere perfila hobekia ulertuko du aurrez aurrea adirazita. Beraz, hemen ere kombinatzen dira hainbat bista, irudi berean. Batetik goitikakoak eta bestetik aurretikakoak. Hori adirazia izateko. Bale. Orduan ez da ikusten den moduan marrazten, baizik eta hizkuntza baten moduan araututako sistema baten arabera. Bazen beste irudi honekin, pixkat beranduakoa da. Hemen ikusila, saiatzen direla beste representazio modu batzuk egiten. Objektuak adirazterakoan ez dute aurretikakoa edo goitikakoa adirazten, baizik eta saiatzen dira aurpegi bat baino gehiago erakusten, objektu horren ikuspegi osoago bat emateko edo. Era berean, jakin badagite, elementuak orrunta orrunago ikusi, txikiago ikusten ditugula, horrela aurreko pertsonaiak handiagoa adiratzekoa baino. Eta etxe hau bera ere orrunta txikiago ikusten dugu. Hor sartzen zaigu, perspektibaren kontzeptu hori eta ikuspuntuaren kontzeptu hori. Alare hemen ez dago
araututako edo, bueno, razionalizatutako sistemarik hau eginerako garaia, baizik eta modu intuitibo batean eginda. Bazen beste irudi honetara, hoi harren nazimendu garaikoa da, mila bosteun da, mila lareun da, bueno, amazigarren mendetakoa, mila bosteun inguruko izan daiteke. Zientziak aurrerapen handiak eduki zituen, eta modu razionalago batean ulertzen ziren, eta adirazten ziren gauzak. Hau da, gure begiak ikusiko luken bezala adirazteko saiakera bat. Begira, hemen ikuspuntu honetatik, hemen edo zein objektu, adibidez bazen imaginatzera belaun hau, kuadrikula honetara proiektatzen denean, honera proiektatuko litzakela, puntu honetara. Eta aldiz beste belaun hau, beste puntu honetara. Beraz, hemengo puntu bakoitza garraiatu dezake berak marrazkian daukan kuadrikula honetara. Horren da modu, eskuz egin dagoen oski, eta bazentzia eskatzen duena, baina modu neurtu bat azken finean hemengo puntu guztiak kuadrikula honetara pasatzeko eta gero marrazkira pasatzeko. Hor da perspektiba konikoak egiten duena. Ikus puntu batetik ikusiko gonukera, nola bait, gure marrazki paperera pasa. Bizkat hori beste modu bat ikusteko, hemen daukagu, badaukagu ikuspuntu bat, hemen edukiko genukena, badaukagu objektu bat, atzean dagoena, eta badaukagu adibidez gure marrazkiaren papera. Pentsatu, leiho baten kristala dela, eta guk geldirik egon da, eta begi bakarrarekin ikusita, kalkatzen dugula, rotula gailu batekin, atzean ikusten dugun hori. Horrela, hemengo puntu bati, dagokio hemengo puntu bat. Eta beste puntu honi, dagokio beste puntu hori, eta beraz, errealitateko objektu bakoitza edo elementu bakoitza proiektatuko litzake gure marrazki paperera. Hau da perspektiba konikoak egiten duena. Hau da gure begiak ikusiko luken bezala, adirazi nahi du marrazkia, proiektatuz. Bale, zen beste honetara, hau kasu bera da, ikusi. Baitugu bi objektu. Ikusi bi objektuak daudela planoaren kuadroarekiko paraleloki edo perpendikularki jarrita. Alegia, vertikalak gure marrazki paperarekiko paraleloa dira. Horizontal hauek ere bai. Ez dira urruntzen gure marrazki paperetik, esango genuke. Beraz, urruntzen ez diren horiek, ikusten ditugun bezala, nola paraleloa dira horiek, beraien artean, eta paralelo ikusten jarraituko ditugu, ikusi hemen. Ez dira gure gandik urruntzen, beraz, paralelo ikusten ditugun horiek, paralelo diren horiek, paralelo ikusten jarraituko ditugu gure marrazki paperean. Aldiz, urruntzen diren norabide horiek, ikusi, urrunta urrunago, urrunta txikiago ikusiko ditugu. Beraz, ez dira paraleloak izango. Ez ditugu paralelo ikusiko. Gure marrazki paperarekiko paraleloa direnak paralelo ikusiko ditugu. Eta aldiz urruntzen direnak ez ditugu paralelo ikusiko. Eta horiek zer gertatzen da horiekin? Lerro horiek nun elkartzen dira? Elkartzen dira, gure begiaren alturan dagoen puntu batean. Gure begiaren alturan, horizonte lerro bat egiten baldin badugu, lerro imaginari bat egiten baldin badugu. Eta gure ikuspuntua proiektatuko baldin bagenu, gure marrazki paperera, horizonte lerroko puntu hori emango liguke. Alegia hemen daukagun puntu hori. Gure begiraren alturan egongo den puntu horretara. Eta lerroiek, urruntzen diran lerroie denak, elkartzen dira puntu imaginari horretan. P puntu horretan. Nik ate bat egin behar baldin manu hemen, imaginatu hemen ate bat daukatela, orduan, atearen zabalera hau dela, lerro hau, honek edukiko du norabidea, perakoa da, eta honek duen norabidea, perakoa da. Ulertzen da zein den ideia. Noski, gu horregon beharrean, baldin bagaude hemen, nahiko gaizki egin dut baino,
gu hemen baldin bagaude, P puntuan oski, gure begien alturan, egongo litzake, baino, hemen edukiko nuke. Bai? Eta gu hor egongo baldin bagina, P puntua gian hor egongo litzake. Beti gure begien alturan. Bale, bazen... Hau agian hobeto ikustera, gauz asko ditu nik hemen erekita, baino nahi duana da, hau erakutsi. Begira, daukago enkaja bat adirazita. Daukagu horizontal erroa izango litzakena. Eta daukagu P puntu hori. Bertara proiektatuko dira, gurekiko perpendikularra diren, planoen kuadrarekiko perpendikularra diren lerroiek. Ikusi, nik hau mugitzen baldin badut ere, lerroienak bukatuko dutela guztia P puntuan. Gurekiko paraloa direna, kaso hontan, vertikala, bueno, hoiek eta hoiek, paralizaten jarraituko dute. Hau da, oina, hau gurekiko paraloa daukagu, hori izan daitekena, beraz paralizaten ikusten jarraituko ditugu, eta hoiek gurekiko perpendikularra direnak, bai, hoiek bai elkartuko direla P puntu horretan. Ideia hori da. Bale, ikusten duzu, ezkerrean jarri, eskubitera jarri, altura aldatuko baldin bagenu ikusi, gure begien altura momentuetan hemen dago, beraz ikusten ari gara kajaren gainkaldea, kaja txikiagoa delako. Ikusten ari gara bere ezkerreko aldea, gure eskubitera dagoelako, hemen bere eskubiko aldea ikusiko dugu, bai, noski, atzeko alde hori ez genuko ikusiko. Ados, eta kaja altuago balitz, ikusi, orain gainkalde ikusten dugula, orain gainkaldea gure begien altura nengo litzakela, eta orain gure gainetik nengo litzakela, beraz ez genukele ikusiko gainkalde hori. Ulertzen da zein den ideia.